Euskaltzaleon martxa lelopean mobilizazio jendetsua antolatu du larunbat honetarako Iruñan Euskalgintzaren Kontseiluak, eta Euskal Herria Bilduk bat egingo du mobilizazio eta deialdi honekin, eta hemendik dei egin nahi diegu Euskal Herritar guztiei hiriburu buruzagira bertaratzeko eta mobilizazio honetan parte hartzeko. Euskal Herria Bildurentzat euskararen mailako auzi politikoa da, eta euskararen normalizazioak bizi duen egoera larriak eskatzen du eskala handiko erreakzio bat antolatu ahal izatea. Atzeraldi baten aurrean gaudenaren zantzuak gero eta agerikoagoak dira, oldarraldi bat martxan da, baina posible da eta posible egingo dugu indarberritze fase berri bat irekitzea. Indarberritze fase hori irekitzea posible da eta posible egingo dugu hizkuntza politika berriak martxan jartzen baditugu, posible da eta posible egingo dugu euskararentzako arkitektura juridiko berri bat eraikitzen baldin badugu, baina batez ere euskararen aldeko militantzia aktibo hori indartu eta Euskal Herri osoan barrena barraiatzen baldin badugu. Momentu honetan, Euskal Herriko eragile guztien eta norbanako euskaltzale guztien indarra behar dugu hauspo berri bat indartu ahal izateko eta euskararen aldeko esperantza aktibo hori Euskal Herri osoan barraiatu ahal izateko. Euskaltzaleon garaia da eta larun batean Iruñako kaleetan ozen aldarrikatuko dugu.